azkenean da ospatzea ez, urte guzti hauetan egin duten lan guztia, baita gurekin egin duten lana eta guk beraiekin egin dugun lana, elkarrekin egin duguna, eta ospatzera, gozatzera. Eta dago luntxe guardian. Bai, bueno, espero dut ondo egotea. Horein zertan zabiltzate, abesti berririk edola? Ai, ezin dut esan telebistan. No, badakat proiekturen bat, aterako edo ez dakit segero oso maniatika naiz eta ez ditut gauzak ateratzen, baina bueno, lana badago. Nik batu nahi nuen, igandean bihar aterako dela abesti bat egin duguna, nik, Maruxak, Labar, Aier Talberdi, Olat Salvador, Aimar Zeta, eta izango da fantasia. Bildu garela Euskal Herriko disidentzia asko, zerbait polita sortzeko, abeste ditzen da Urgoien Aur Barrena, eta bideoklipa da, historikoa. 20 urte ez dira izan gure kasuan, bai diskografikarenak eta bikain, eta azken finean, apostua egin zuten gugatik eta diska bat ateratzea ez da batere erraza, batere banda batentzat, ez? Orduan, nahiko pozik egia esan eta sorionak bagabigari, azken finean, apostu egin duelako zenbait talderen gatik eta baita ere bulegoa dugu zenbait tokitan jo ahal izateko eta hori da, eta hementxe gaude ospatzen beraiekin batera oso 20 urte horiek, ez? Gariri munduan itzakendu digute, baina gure oiua errazentzun daiteke. Askatearen bidea izaki libre zegien, eta gudizaguna hotxa bizitute ezaguten. Egingo dozko eskapitzaropera, horrena egingo dozko egiten obrea. Calles hundidas a mis pies, pa' echarte en falta hasta la muerte. Vagaviga yo le deseo lo mejor, de hecho estoy en Vagaviga y agradecido, pero hay que mejorar unas cuantas cosillas para que vaya bien, sobre todo al ámbito de la música. La industria vasca en general tiene que mejorar un poquito, la creatividad ha subido una barbaridad en estos años, pero la industria todavía está un pelín obsoleta, tiene que ponerse al día. Estamos trabajando una serie de cosas que las diremos en breve, pero ahora mismo no puedo decir nada, pues tenemos una rueda de prensa dentro de un mes y pico y ahora mismo tengo que estar calladito. El proyecto va a ser 20/40, no puedo decir nada más, Ogei/Berrogei. A partir de ahí empezaremos dentro de poco a comunicarlo y a decir lo que va a ser. Vamos a engañarnos y dime mi cielo, que esto va a durar siempre. Perderme en tus brazos, tu dulce locura, tu droga más dura. Vamos a engañarnos y dime mi cielo, que esto va a durar siempre. Perderme en tus brazos, tu dulce locura, tu droga más dura. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioan. Egunak oia bai dira zurekin batera. Bueno, nada.
kasuan, lehen galdetu jate eta 14 urte daramagu, oza, gure lehenengo diskotik gaude bagabigakin, eta egia da, aldaketarik ez dela egon, batera hasi garela, batera ikasi dugula, eta batera ez dakit aberastu garela ere musika munduaz, esan edut emozionalki, eta hori, eta orduan pozik. Disko berria proiektu bada, eta gero orain Madrila Bartzelonako emanaldiak beste proiektu bada, ez? Eta orain gaude momentuan ikusten nola batu, ez? Nola batu bi diskoaren aurkezpena eta emanaldi berezi hauek. Azkenen, bertako bi kontzertuak izango dira euskal kultura, transmisioa eta tradizioaren inguruan eraikitako emanaldiak, eta baina aldi berean ETS izan behar da, ez dakit, bizkarrezurra, ez? Eta ikusten orain nola lotu dezakegun.